Kaixo guztioi eta ongi etorri kaixomunda.eus hezkuntza lehiaketara. Nere izena Oier Albizuri da eta bideo honetan azalduko dizuet alde batetikan kaixomunda.eusen nola eman dezakezuen izena eta beste alde batetikan nola parte hartzeko jarraitu beharreko urratsak. Orduan goazen hastera. Lehenik eta behin, edozein webgunetara sartzeko bezala, zuen bilatzailean bilatu beharko zuek kaixomunda.eus helbidea. Behin webgunean zauziela, izena eman atalera joan behar zarete eta bertan aurkituko zue izena emateko formularioa. Hemen zuen ikastetxearen eta pixkate zuen inguruko datu simple batzu bete beharko dituzue. Lehenik eta behin ikastetxea, jarraian ikastetxea kokatuta dagoen herria, eta honekin batera zuen maila, DBH 1, 2, 3, 4, lanbide heziketa edo batxilergoa. Irakaslearen izena abizenak bai adierazi beharko dituzue, eta honekin batera bere helbide elektronikoa edozein kasutan guk berakin harremanetan jarri behar izan ez gero, aukera eduki dezagun horretarako. Eta jarraian, hau pixkate formularioko importantiena, bete beharko duzue harremanetarako helbide elektronikoa. Puntu honetan gauzela zuek taldietan banatuta zauzie, proiektuan ideia gutxi gora bera definituta dakazue eta aukeratu beharko zue taldekide baten helbide elektronikoa hementxe jartzeko. Eta honek bi funtzio eukiko ditu. Alde batetikan guk harremanetarako helbide hori eukiko dugu gure datu basean, eta beste alde batetikan kaixomunda.eusen saioa hasteko helbide elektroniko hau erabili beharko duzue. Eta azkenik formularioakin bukatzeko zuen izena abizenak adierazi eta listo. Bi pertsona baldin bazarie bi pertsona, 3 baldin bazarie 3, guztiak izena abizenak eta generoa adierazi, eta bukatzeko bidali botoiari emango diogu. Hemen ikusten duzuen bezala agertu jatamezu bat, izen emate eskara arrakastaz bidali dala, eta nora iritsiko zait harremanetarako helbide elektronikora. Orduan, jungo gara bertara, eta hemen ikusten dugu, niri heldu zait, izen ematea gauzatu dela. Hemen agertuko zaizu igual pixkat testu asko dago, baina lasai, ze bi atal ezberdin dira bakarrik. Hemen alde batetik handakazu erabiltzailea eta pasaitza. Erabiltzailea eta pasaitza hauek dira kaixomunda.eusen saioa hasteko erabili beharreko datuak. Orduan, nik hemen kopiauko dut pasaitza eta kaixomunda.eus webgunean jungo naiz saioa hasi atalera. Hemen harremanetarako helbide elektronikoa edo nire erabiltzailea idatziko dut eta e-mailan dagoen pasaitza. Orduan, sartu mau botoiari emango diot eta ikusiko duzue webguneak berak bideratzen zaituztetela erabiltzaile gunera edo norberaren txokora. Hau lehen esan bezala talde osoan txokua da. Behin, helbide bakarrekin itzen da izen ematea, baina talde osoan erabiltzaile gunea izango da. Eta hemen zehalko dugunin, edozein gunetan bezala, edozein erabiltzaile gunetan bezala gure datuak aldatu. Ikastetxearen izenakin konfunditu baldin bagara aldatzen dugu, taldekideen izena abizenak berriro jarriko ditugu badezpada komekin bereizita, eta eukiko dugu gure pasaitza aldatzeko aukera. Izan ere, kaixo munduatik ez lehitzen zaizue pasaitza automatiko bat, baina guk gomendatzen dugu pasaitza hori aldatzia, alde batetik zuentzako gogoraratzeko erreza izateko bat, eta beste alde batetik bebai segurua, ez? Azkenian pasaitz seguru bat eukitzia oso importantia da norbere datuak babesteko. Orduan, hemen emango diogu eguneratu botoiari, eta ja, momentu honetan indogu kaixomunda.eusen talde bezala izena eman dugu, eta gure datuak moldatu ditugu. Orduan, lehenengo kaixomunduan izen emateakin hor bukatu dugu. Baina beste pausu bat geratzen zaigu oraindik dala, ja gehiago domeinua eta hostina nola registratu eta nola parte hartzeko jarraibideekin. Hemen mezuan aipatzeko dituzue baliabide ezberdinak, eta ikusiko zue gure harremanetarako helbide elektronikora heldudan mezuan bukaeran dakagula kode bat. Kode hau, deskontu kodea edo promozio kodea deitua, da azkenian guk talde bezala .eus domeinua eta hostina, hau da, webguneak sortzeko beharrezko materiala doan erregistratzeko promozio kode bat. Orduan, horretarako hemen e-mailan bukaeran dauen dinahosting.com/kaixomundua.eus helbidera jungo gara, eta hementxe bebai formulario bat aurkituko dugu.
Formulario hau da azkenian guk domeinua eta hostinga doan erregistratzeko formularioa. Orduan hemen sustapen kodea atalian idatziko dugu e-mailean zegoen kodia, eta domeinu atalean idatziko dugu guk talde bezala aukera dugun domeinua, proiektuaren domeinua azkenean webgunaren helbidea izango dela. Nik adibidez idatziko dut hemen kaixomundua.eus. Eta gero hemen datu pertsonalak bete beharko dituzue, betikoak izena, abizenak, herria, provintzia, eta dina hostingen doaneko kontua sortzeko erabiltzaile izena eta paseitza. Nik orain ez duten ningo, pixkat datu guzti hauek ez ditutelako beteko, baina prozesua erreza da, eta bidali, politikak onartu eta bidali ostian, zuek ja edukiko zenuketen zuen .eus domeinua eta hostinga doan erregistratuta. Orduan, pixkat berriro gogorarazteko jain dugu izen ematea, gure datu pertsonalak kaixomundua.eusen moldatu ditugu edo aldatu ditugu, eta jadakagu dina hostingen gure .eus domeinua eta hostinga erregistratuta. Orduan, ikasturte osua dakazue zuen webguneak sortzeko, eta behin webguneak sortuta dituzuen nian, webgune horiek entrego beharko dituzue kaixomundua.eus lehiaketara. Eta hori zolan itxen da, bi pausu errez inbarko dituzue. Berriro jumarko gara kaixomundua.eus webgunera, eta hemen saioa hasi beharko dozue. Pasaitz aldatu bazenuten bere garaian, pasaitz berriakin, bestela e-mailen edukiko dozue lehengo pasaitz berria. Eta pasaitza ez baldin dazue gogoratzen lasai, badagoela aukera erreze berreskuratzeko. Orduan, zuen txokoan, webgunea entregatzeko bi pausu simplein bar dituzu. Alde batetikan zuen proiektuan edo webgunean domeinu izena idatzi, nik hemen idatziko nuke kaixomundua.eus, hiru bikoitza kaixomundua.eus, eta zuen proiektuan deskribapen labur bat idatzi bebai guk lehiaketara aurkezten dian proiektuen ideia bat eukitzeko. Eta hori indakuan, eguneratu profila botoia sakatu behar duzu eta zuen webgunea egongo litzateke lehiaketara aurkeztuta. Eta mendikan aurrera epaimaikideen esku geratuko litzateke hauen ebaluazioa. Orduan, pixkat prozesua 3 atal hauetan banatzen da, eta bideo honetaz gain jaso dugu bebai infografia visual baten 3 urrats hauen deskribapena, eta hori da kasue nola parte hartu prozesua atalian. Hemen da kasue, lehengo bloke izena eman, bigarrena erabiltzaile gunea edo erabiltzailean txokoa kudeatzeko pausuak, eta azkena domeinua eta hostinga edo datatzea erregistratzeko pausuak. Eta pixkat honekin laburultzen dugu parte hartzeko prozesu guztia eta izen ematearen prozesua, baina hausin zalantza dakazuela, jarri gurekin harremanetan laguntza bildua kaixomundua.eus helbide elektronikoa.